korrika, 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 korrika goaz, iritsi arte, gure herriko helmugara. Horretarako lehen urratsa, indartu behar euskara. Alferrik handa, ikastoletan, hizkuntza bat ikastea. Gero kalean, geure artean, inoiz egiten ez bada. Horregaitik herriko ekintzak, noizean behin esnatzeko. Hain beharrezkoak baitira, negizan batzu aurkako. Ia segiba, irentsi arte, kilometroz kilometro. Gure herriko bide guztiak, naiz korrika, naiz gero.